Ana badator. Bai, badator, heltzear dago. Denok gaude. Hasi ingo gara. Gonbit bat. Iritsi zaigu kultura saileko euskara zerbitzutik. Hori berri ona da, ez? Joango gara, ez da? Bai, baina nork joango da. Denok joango gara, zergatik ez? Denok? Nork egingo du minutegia telebista? Jonek arrazoia du. Gutxienez gutako batek geratu beharko du. Baina nork, nik uste dut, neuk joan behar dudala. Gizarte ekintza batelako eta gizarte ekintzak neure ardura direlako. Jakina, eta nik uste dut neuk ere joan behar dudala kultura saiak gonbidatu gaituelako eta kulturari buruzko gaiak neure ardura direlako. Nik uste dut bakarnek ere joan behar duela, birutegi eta telebistaren gidaria delako, ez? Nien hau ados planteamendu horiekin. Nik uste dut deno joan behar dugula, deno garelako birutegi eta telebistakoa. Nien ados nago Anderrekin. Egia esan neu ere ados nago zuekin. Uste dut, deno joan behar dugula. Gainera, Baskaria doan da. Ana? Bai, neu ere ados nago Anderrekin. Mire? Ados nago neu ere. Beno, guan zer egingo dugu aste artean. Nik gaurko zailoa errepikatzea proposatzen dut. Beno, ez esan lelokeriarik. Nik uste dut dokumental bat jartzea dela honena. Ez da, oaizki pentsatua. Lurretako kirolen gaineko dokumentala. Zer iruditzen zaizue? Niri berdin dit, zuei? Nik nahiago dut arte berren gaineko dokumental bat jarri. Nik uste dut, neuk joan behar dudala. Gizarte ekintza batelako eta gizarte ekintzak neure ardura direlako. Nik uste dut deno joan behar dugula. Deno garelako birutegia telebistakoa. Astelenean legebiltzarrean aurtengo aurrekontuak eztabaidatuko dituzte. Zergatik ez dugu eztabaida hori asteartean jartzen? Legebiltzarra? Aurrekontuak? Beno, nahi duzuena.